Pasaden maiatzaren 3 eta 6 bitartean Euskararen astea ospatu zen. Asteazkena 3an pirritx, porrotx eta marimototxekin farregin eta txipi-txapa korrika ikuskizunaz gozatu genuen. Ostegunean, Maitemenek oinutxik ibiltzea bere diska berria aurkeztu zuen, Aranguren Ibarreko kulturretxean. Ostiralean, Eñau Telorrieta eta Mikel Marquezek hitzaldi kontzertu bat eskaini ziguten. Asteari bukaera emateko Euskararen eguna ospatu zen, Zolinan, egunaren 20. urteurrena gainera, familian pasatzeko eguna proposa jardueraz beteta. Eo, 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 eo. San Pedro ikastetxean D ereduko ikasleek ginkana bat egin zuten Euskararen astea ospatzeko. Bertan, dantzatzen eta abesten ikusi genituen besteak beste. Eguzki xeriatiek zabaldu egingo bentzoa zabaldu eta kuku egin. Gorputza mobidu, odola garbitu, zugaz maite mindu, zugaz maite mindu, gorputza mobidu, odola garbitu, zugaz maite mindu, zugaz maite mindu. Sartukin nahi dote ropa kendu, biluzik dantza egin eutxiri buelta emon. Maitemenek kontzertu bat eskaini zigun Aranguren Ibarreko kulturretxean. Bertan, oinutxik ibiltzea izena duen bere diska berria aurkeztu zuen. Kontzertuaren zati bat uzten dizuegu. Esnatzerakoan zutaz pentsatu, lo hartzerakoan zutaz pentsatu, lanera joan eta ezin kontzentratu, urduri sentitzen naiz, iparra galdurik ibiltzen naiz. Eta hau dena zergaitik, eta hau dena zergaitik, zer zenik ikusi nuena, zu ez zitzaidan hurbildu, edo ez zitzaidan gehiegi hurbildu, dena nire buruan, nire bihotzean dago, edo non dago.
Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik eta ilusio handia ematen dit hemen egotea banda osoarekin. Eta, hasi gara abesti honekin inoizekin. Eta, hemen zertaz doa ikusi duzu, ezta? Matemintuta baldin bazaude momenturen batean agian minutu bat, agian 5 minutu, agian aste bat. Eta, agian pasatzen da, agian ez, bale? Baina halako gertara hauek batzutan bizitzen dugu. Eta orain jarraituko dugu beste batekin behin eta berriro. Abesti honekin esan nahi dudana da, bizitza honetan beti borrokarekin jarraitzeko aukera dugula. Eta horretaz doa, ¿vale? Esta canción ahora va sobre que hay que luchar toda la vida y seguir para adelante y darle a todo, ¿vale? Aquí estáis muchos que sabéis de esto.
Kulturretxeko auditorioan bertan, Eñaute Lorrieta, Ken Zazpi talde ezagunaren abeslaria eta Mikel Marquezek hitzaldi kontzertu bat eskaini ziguten. Oso ondo pasatu genuen bertan. Gaur, Aranguren Ibarreko Euskararen eguna ospatzen da. Zolinan, bere 20. urteurrena gainera. Eta horregatik, Aranguren telebista onaino etorri da bertako giroaz gozatu eta noski zuengana helarazteko asmoz. Erraldoiak eta buruhandiak, joaldunak, kamiseta tailerra, gaita poteoa... Tira, azken finean, mota askotako jardueraz jositako programa. Asteroideen antokira, irterak badakizuen ondiren espazio untzietan, eta sanbradan aztertu zuten, jakintxuenek ebatzia zuten azalbarurako unibertsoa, kuantifikazteke egun nura maitu aurretik erabaki hartu beharra izan zuten. Ies egin alabetan itxoin, errugabeak zirela antzesteko. Oh, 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 oh. Eta ingurura begiratu nuen ikusteko neonezko argiak, nola ikun sentiratzen gintuen, nopen esanez, azkenean gizaki orok, aurrekin behar dio bakarik, azkeneko instantean, azkeneko batxari egun nura iritsi aurretik, erabaki hartu beharra izan zuten. Ies egin alabetan itxoin, errugabeak zirela antzesteko. Hau da, etortzen nahi zen 3. edo 4. urtea, eta bueno, giro polita dago eta gustora egoten gara hemen, egun pasa. Hemen denak pasatzen dugu ongi, bai gurasoa bai umeak, nik uste dut hobeto umeak pasatzen dutela, boskilikiekin, erraldoiekin eta horrela, oso gustora aritzen direlako. Ez bada lehenengo urtea etortze garela euskararen egunera, noizbait egon gara paiasoak ikusten putz eta porrotxen, hor mutiloan, baina onera lehenengo aldia. Begi taldean nago, egon naiz hau antolatzen eta daramatzat 3-4 urte,
edo, eta bueno, bai, etortzen gara urtero. Bai, nik uste dut azkenean, gurasoa, bai umeak, bai daudela peserraldoia, daude joku, jolasak edo, bai azkenean, bai uste dut azkenean, igual gurasoak helduak, bai. Bai, azkenean, Mutiloan eta Ibarran eta, geroz eta gehiago entzuten da euskara, joaten basara parkera edo entzuten da euskara, eta, baina, da, egun astea proposena, mintzat euskara hori bultzatzeko, bertso bat estuko digute. Digo que tenemos aquí a 6 alumnos de San Pedro, de sexto de San Pedro, del modelo D, y que nos van a cantar una versión de nuestros compañeros. Goazen euskara bultzatzera, euskaldunak gara eta goazen denak bat egitea, hau da sekulako festa, oso divertigarria data, euskaraz ikasi lagun, Nafarroan egunen batean, denok hitz egin dezagun. Euskararen eguna sortu zen orain dela 20 urte, euskaltegian geunden batzuk, eta ikusi genuen hemen Baiaran ez zegoela euskara hitz egiteko aukerarik, euskaltegitik kanpo. Orduan, enteratu ginen ere bai, bazegoela partida bat presupuestoan eta urtero ez zela erabiltzen, eta egin genuen lehenengo euskararen eguna. Bueno, el objetivo del euskera, de estudiar euskera en el Valle, pues era que muchas de las personas que estábamos aquí en el Valle, que nos gusta el euskera, pues que podríamos practicarlo. Entonces se ocurrió la idea de que estábamos en el Euskaltegi y además de eso pues queríamos organizar la Semana del Euskera para que todo el mundo podría vivir el euskera en todos los pueblos del Valle. Entonces pues fue una idea buena y la primera vez que organizamos una semana, la Semana del Euskera en el Valle, pues la verdad es que fue una opción muy buena que tenemos y que todavía seguimos después de 20 años. Euskararen eguna egiten dugu herri ezberdinetan. Oso Baiara batua da gurea, eta guk eraman behar dugu euskara toki guztietara. Horrexegatik egiten dugu urtez urte lekua aldatzen. Aurten tokatu da Zolinan eta datorren urtean ez dakit orain ez dugu gogoratzen non izango den, baina beste toki batean izanen da. Hombre, la verdad es que a partir de que en el Valle de Aranguren se abrió el modelo D, pues poco a poco la gente va entrando en el euskera porque vamos participando en varias cosas que se van haciendo y entonces la gente está más integrada con lo del euskera y va avanzando bastante. Beno, animatzen zaituztegu datorren urtean euskararen eguna etortzera eta gurekin ospatzera. Ánimo, agur. Agur.